Mondragon Unibertsitatean ikasle guztiek egin behar izaten dute karrera amaierako proiektua goi ikasketak amaitutakoan. Eta aurten, lehen aldiz, Unibertsitateak eta Mondragon taldeak erabaki dute saritzea euskarazko proiekturik onena. Kapsari zen, asuntoan euskara bultzatzeko asmuoti dator, ez? MU eta Mondragon Korporazioak badaukelako euskariakiko konpromisu bat, ez? Eta MU-ko eta Mondragon Korporazioko euskara batzordekideoi gustuko jakulako karrera amaierako proiektu geixau, kopuru ongixaua, euskara zitxia. Naiz eta ikasketa guztiak euskera zin, enpresara etorri eta askotan proiektuak erderaz aurkezten da behia, ez? Bueno, balina bideitzen proiektua, Atunbarako deitzen dela web 2.0 proiektua. Proiektua izatez erderaz. Gehizen bat, hemen langilua gehizena euskeraz da, baina informiak eta holan erderaz izaten die, hau da, gauza ofizialak izaten die erderaz, orduen hori da arrazoi nagusi. Egun Mondragon Unibertsitatean karrera amaierako proiektuen 25% soilik egiten da euskaraz. Horri bultzada bat ematea da helburua. Proiektu kopurua osuan izan daiteke 300 bat inguru. Eta guzti horretatik euskaraz emate egiten dian, datu hori ez da agian, ez da adierazle moduan ipinita. Izan daiteke agian 80 bat edo izango dira euskaraz egiten ditugunak. Kopurua ez da handia, baina benetan saria ere hortik sortu da. Euskarazko karrera amaierako proiektuak sustatzeko asmoz 2000 euroko sari potoloa banatuko dute. Honako ezaugarriak izango ditu. Ezaugarri bat izango zen, diela Mondragon Unibertsitateko ikasleentzako, baina Mondragon Unibertsitatean eta Mondragoneko enpresetan egindako proiektuentzako. Euskaraz egin egon behar du, nahiz eta euskaraz neurtuko dugu bakarrik txostena. Maila jakin badaken proiektuen artean, euskaraz kalitatea baloratuko da. Zuzen idatzitza egotia, argi, ez da, argi zehat, modu koherente baten, asmoa da urtero ematia. Gero sari banak eta ekitaldixa egin nahi dugu abenduan 3ko euskararen nazioarteko egunan buelta hortan, ez da? Sari horrekin, lortzen dugun animatzea jente gehiago. Azken baten errekonozitzia da, euskara zeitzen da lan bat, eta saritzia, eta horrek lagunduko dago.